Gaur hilabeteko lehenengo eguna da. Bai, azkenean gure soldata jasoko dugu. Egunon. Egunon. Beno, dakizuenez, hilabeteko lehenengo eguna da eta orduan zuen soldata emango dizue. Zuretzat saloa 850 euro. Eskerrik asko. Eta aldiz, zuretzat Mikel 1000 euro. Eskerrik asko. Zergatik? Beno, saloa zu azkenean emakumea zara. Eta zer gertatzen da horrekin? Mikel gizona delako gehiago irabazi beharko du. Ba ez zait ondo iruditzen. Bueno, egia da, hori ez da guztiz bidezkoa. Saloa, hau zuretzat da. Bueno, un jamarra. Vale. Agur. Bueno, azkenean biok diru kantitate berdina jaso dugu. Bai, berdintasuna hartu dugu. Ikusi duzu zer gertatu den aurreko bideoan? Bai, gizarte honetan osoikoa da. Pentsatzen dugu, baino gehiagotan gertatzen da. Berdintasuna lortu beharko genuke. Emakumeak. Zein gizonak Berdina gara!